Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 3:00 17 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko den buruz buruko B serie txapelketako final laurdenetako ligaiskako bigarren jardunaldiko lehen asteburuaren atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu. Gogoratuko dugu jardunaldia gaur hasiko dela Bastidan eta astelehenean amaituko dela Tolosako Beotibar pilotalekuan. Beraz, gehiago luzatu gabe has gaitezen norgehiagoka bakoitza banan-banan aztertzen. Lehen partida esan bezala gaurkoan Bastidan jokatuko dute, Bakaikoak eta Aldabek joan den jardunaldian irabazle izan ziren biak ala biak, batetik Bakaikoak erraz menderatu zuen Ekain Lizeaga Gasteizen, Aldabek berriz ezusteko eman zuen Eigurenen aurka Eibarko astelena pilotalekuan, eta honen bestez biek irabazleen arteko norgehiagoka jokatuko dute eta irabazten duena gainera final erdietara sailkatzeko urrats handia emana izango luke. Partida honetan, logikoki Joanes Bakaikoa irtengo da favorito, joan den astean ofizio handiko norgehiagoka erakutsi zuen, Ekain Lizeaga sentsazio oso honekin, iritsi zela esan daiteke Bakaikoaren aurkako norgehiagoka horretara, izan ere aurreko astean Aimar Morga Etxebarriaren aurka, bi astelehenago barkatu, Aimar Morga Etxebarriaren aurka partida oso ona jokatu zuen, Espositoren aurka ere larri ibili zen, baina azkenerako irabaztea lortu zuen, eta gainera gero horixe Bakaikoaren aurka jada ezinean ibili zen partida osoan zehar eta Etxarri Aranazkoak ofizio handiko norgehiagoka egin zuen. Hala ere, Joseba Aldabek Unai Alberdiri irabazi zion, lehengoan Julen Eigureni ere, eta erakutsi zuen buruz buru jokatzeko egina dagoen pilotaria izan daitekeela. Eta hori atzelari batentzat oso garrantzitsua da, sake oso bizia du, baina gaurkoan Bakaikoari irabazteko aurrekoan Eigurenen aurka egin zuen bezalako partida egin beharko du, zehatza, gainontzean Joanes Bakaikoak erraz mugituko baitu eta tantoa amaitzeko oso bolara oparoan dagoela erakutsi du Etxarri Aranazko aurrelariak. Horregatik, lehen partida honetan Bakaikoa favorito. Bihar Lekeition, Agirre eta De La Fuente izango dira nor baino nor gehiago, hemen Asier Agirre irtengo da favorito, aingeru De La Fuentek balentria handiko garaipena eskuratu zuen, aurrekoan Muruaren aurka joan den urtean atarikoa jokatu behar izan zuen, baina ez zuen sailkatzerik izan Mataren aurka, aurten zuzenean final 8 kanporak eta ipini dio enpresak eta bikain baliatu zuen aukera hori. Etxan bezala Muruari 22 eta 22 egin ostean. Eta hemen, Asier Agirre pilotari zurruna da, gogorra, eta aingeru De La Fuentek sakearekin asmatzen baldin badu, erne ibili beharko du Agirrek, izan ere bizi dabil, eugiarra, aurreko partidan ere Muruaren aurka erakutsi zuen, bizitasun handia ematen diola pilotari eta fresko dagoela, gainera binakakoa ez du jokatzerik izan eta ziur motivazio handiarekin, iritsia izango dela buruz buruko honetara eta jauzi bat emateko, profesional mailan jauzi bat emateko gogoz izango da inolako zalantzari gabe aingeru De La Fuente. Eta azken partida, astelehenean jokatuko dute, hain zuzen ere, Amultzoko galtzaileek, Eigurenek eta Lizeagak. Eigurenek esan bezala Aldaberen aurka galdu zuen, Lizeaga Bakaikoaren aurka, eta partida erabakigarria izan daiteke, izan ere gaurko emaitzaren arabera, urrengo partida galtzen duena, jada txapelketari agur esan baitiezaioke matematikoki. Eta hemen, batetik Eiguren irtengo da favorito noski, baina Lizeagak esan bezala, Eigurenek apur bat jokatzen uzten baldin badio eta aurrean pilota ugari utzi eta lehengoan Aldaberen aurka egindako partidatik gauza asko hobetu beharrean da, ikeragarri hobetu beharrean da. Azpeitiarra benetan ez baitzuen irudi bat ere ona eman defenditzerako garaian batez ere, erasoan ere kamuts, eta hor Lizeagari pilota asko aurrean uzten baldin badizkio eta Lizeaga bihurria da, aurrean jokatzea gustatzen zaiona eta ez du beldurrik edukiko hortanto amaitzeko, eta gainera hor uzten baldin badio ere ahoko zuloan kolpe luzea duen pilotaria da, erraz atzeratzen du pilota, eta Julenek Bakaikoak aurrekoan egin zuena egin beharko dio
Lizeagari kantxatik mugitu, erabat behartu tantoan zehar, eta azkenerako tantoa amaitu. Ikusiko dugu, hause atarikoa, gero gogoratuko dugu Bakaikoak eta Aldabek jokatuko duten norgehiagoka horren analisia izango duzuela, ea zer gertatzen den buruz buruko B serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako jardunaldi honetan.